Bueno, argazki bat edo zerbait nabarmendu behar balin bada hemen Altsasuan kasu honetan da guztia dagola itxita. Aipatu ditugu, goizan enpresa handienek itxi egin dutela eta itxi ez dutenek langile unitzek erabaki dutela lanik ez egitea. Egunon Gaizka? Bai, egunon. Bai. Aipatu dugu goizean datu batzuk eman dituzu, baina esan bezala orduak pasala dagoeneko balorazio sakonako bat egiten alda gaurko grebaren inguruan. Bai, eguna nahiko kaotikoa izaten ari da, Iruñera joan behar dugulako eta datu bilketare zailtzen ari da. Esan beharra dugu, banaketa sindikalak zaildu duela erantzuna oraindik hobea izatea. Egia da, enpresa potente batzuetan, sindikatu guztia gauden, geldialdi partzialak izan dira, adibidez Magoto enpresaren kasuan, baina 140 kalera irten da. Guzkiaren kasuan igual izan da gutxiago, lanean bai daude, baina Altsasun enpresa gehienak itxia daude, guzkia kendurik, eta Lakuntza Kalor Group bezalako enpresa itxita dago, Aceros Moldeados itxita dago, Guerra Hermanos itxita dago, Ceramika Sutzuar itxita dago, ez dago zabor zerbitzurik, ez dago ogirik gaur sakanan, eta egia bada, grebak orokorra ez bada ere, behintzat, izan du inzidentzia nabarmena, irakaskuntzan greba egin dute eskola eta instituto gehienek, Altsasuko institutoaren kasuan 175ko jarraipena izan du grebak, eta manifestazioa goizean herrietan, 300 lagun inguru hemen Altsasun, 150 lagun inguru Etxarrin, 100 lagun inguru Irurtzunen, 50 lagun inguru izan ditugu Olaztin. Beraz, erantzuna orokorra izaten ari da, egia da, gauza gehiago betuko direla, bide baten inflexio puntu bat besterik ez da, garrantzitsua den inflexio puntua, baina sakana aurrean izango gaitu Barzin andereñoak eta gobernuan dago norok hemen eredu aldaketa batez bada ematen eta benetako inbertsioak ematen ez badira.